Koloretako munstroa. Koloretako munstroa da hau. Gaur arraros natu da, nahastuta. Egia esan ez daki zer gertatzen zaion. Berriro ere bazterrak nahasten ibili altzara. Ez duzu inoiz ikasiko. Emozioekin nahasi egin zara. Horrela denak nahastuta ez dute ongi funtzionatzen. Emozio bakoitza bereizi eta bere ontzian gorde beharko zenuke. Nahi baduzu, dena antolatzen lagunduko dizut. Alaitasuna kutsakorra da, eguzkiak bezala tistira egiten du, izarrek bezala dir-dir egiten du. Pozik zaudenean, barre egiten duzu, salto egiten duzu, dantza egiten duzu, jolasean ibiltzen zara, eta besteak ere pozik ikusi nahi dituzu. Tristurak beti sentiarazten ditu zerbaiten hutsunea. Itsasoa bezain leuna da, egun euritsuak bezain goxoa. Triste zaudenean, ezkutatu egiten zara eta bakarrik egon nahi duzu, eta ez duzu ezer egiteko gogorik. Amorrua sua bezala da, gori eta anker. Erre egiten du eta zaila da itzaltzen. Haserre zaudenean, bidegabekeria bat egin dela sentitzen duzu, eta errua gainerakoei bota nahi diezu. Koldarra da beldurra, ezkutatu egiten da, eta ihes egiten du lapur batek ilunpean bezala. Beldur zarenean, txiki sentitzen zara, ez deus, eta uste duzu eskatzen zaizuna ezingo duzula egin. Baretasuna, zuhaitzak bezain lasaia da. Haizeak dantzatzen duen ostoa bezain arina. Lasai zaudenean, poliki-poliki eta sakon hartzen duzu arnasa. Bakean sentitzen zara. Hauek dira zure emozioak. Bakoitzak kolore ezberdina dauka eta ordenatuta badaude, hobeto funtzionatzen dute. Ikusten? Bakoitza bere lekuan, hobeto. Horia, alaitasuna. Urdina, tristura. Gorria, amorrua, beltza, beldurra, eta berdea, lasaitasuna. Eta orain, jakin aldaiteke zer gertatzen zaizun?